kontatu iguzu. Zu itezu lasterketa jauzi jakin, ezta? Bai. Nola deitzea, zehazki zuk iten dezu modalitatea? 110 metro esiak. 110 metro esiak, Bai, vale. bai. 110 metro dira eta esiak bat eta zazpikuak. Hoi da. 10 esi. Vale. Eta modalitate gehiago ditut zure bai? Bueno, azkenen da baita abiaura landu behar dugu, beraz, 100 metro liso bide baita ititut. Itituzu. Bai. Eta, baino zure puntu fuertea esiak inda, ezta? Bai. Gainez oso politia da ikusteko eta netzako arte bada. Arte bada, gehiago gustatzen. Egia esan guantxe esan dezu, arte bada nola iten dezuen abiadura hortan, saltoiek, hanka aurreatea, bestea ondo jaso, ezta? Da, Bai. teknika asko behar da, ezta? Bai. Gero ez da urte gehiago jun entrenatzen, gero ez da hobeto atatza izu, eta... Zenbat urte zuaz, ja, entrenatzen? 15 urtekin hasi nintzen, ez 15 urtekin hasi nintzen, Bai. eta baina arte 23 azkatela. 23, osea, ja, zazpi, sortzi urte ja, saltoka ordun. Eta nolatan hasi zinen? Nolatan, derrepente, ukurritzen zaizu olako, atletismoko atleta izatia, baina justo ariketa hori egiten. Bueno, gehien bat, nire lagun oso on bat ibiltze zen, Ander Uranga oso ondo ibiltze zen. Eta, behaz, antze honez, pixkat, behakin gehioteko edo apuntatu nintzen, baina nire guraso baita esate ziaten, pixkat etxean nekauta iritsi behar nintzala. Orduan, apuntatu nintzen, da gustatu zitzaiten. Bikain. Eta bai, hori esan, askotan nola gaztetan da, lagunak izite una eta area junta geho laguna, baina biai, la letxe, ez da? Bea jarraitza aldu, iten. Bueno, ez. Ez du jarraitzen, mekatxiz la man. Eta az esateizu, bea guztu hongo zu bai jarraitzezula behintzat, ez da? Bai. Onda. Bai, esati bate, guaindikan apuntatzeko berriz, edo... Ez tala berandu guaindik ane? Ez. Ondo. Bueno, eta ordu nitetzu 100 metro esprina dezetea hori, o nola deitzen zaio 100 metro? 100 metro liso deitzen da, liso, bai. Vale. Eta bestia jausika. Eta Jon, nola izan zain zaikatzeko historia? Ni pentsatet, olimpiadetak zaikatu naiz, baina horri bilbide luze bada, batzetik ganez, da? Bai. 2022 hasi ginen. Vale. Kompetizio oso ona ginez, amets batetik helburu batea bihurtu zen. Vale. Eta hor, pentsatzen genuen aurten denbora gutxieneko hilortuko nola, baina maiatzen lesionatu nintzen. Beraz, behintzat puntu unezkan, eta horretik saikatu nintzen rankinen erabera. 28 garren saikatu nintzen. Ona. Eta, hoxe. Eta nola izan zen, 28 garren zelkatu zinen, munduko 28 garrena izan zinen, orduan? Baina, herrialdeko 3 bakarrik jutaka, Beraz, adibidez estatu batuetan jende asko zeon olimpiata jutea zekana, baina nolaz 3 pertsona maksimo jutaka herrialdeko. Orduan estatu batutakin, badagergan 3 altzuten jun, ez da? Vale. Eta zu Filipinakin juntzinen, ez da? Oida. Vale. Nolatan Filipinakin? Altzen nun bai Espainiakin juno, bai Filipinakin, zuk aukeratu zen nun, edo nola izan zen historia? 2022 Espainiko lehenengo federazioak eskaini zitena izan zen Espainikoa, baina ez ezkamanien, zenik ja erabakita nekan nere burun, nahiza ez euki nivel hoi, Filipinak representatu nahi nitula. Nera magati bat ez, berak esate ziten ilusio goziola. Ze ona. Amagatik ego zer gauza egin da, oso ondo Jon. Pero zuregatik bai, ez da? Bai. Azkenen hau deporte, kirol individuala eta bakoitza beregatik dugu. Bikain. Eta adibidez, aia txaskarria da, Jon, baina zertan errexago zailkatzia Espainiatikan edo Filipinakitan, zen edazka markago biak? Bueno, biengatik aldun zaikatu, beraz. Vale. Ez jakitean horbaitek, Filipinan segune errexako nekalako, tal, ez. Vale. Eta zure markak, zen marka egin dituzu? Adibidez, zenbat denbora niten da 110 metro jauziakin? Aurten ninde 13 segundu eta 37 zentesima. 13 segundu eta 17 zentesimak ere oso garrantzitsua dira, ez da? 37 zentesima. Eta, hor txea honaiz, hori maiatzen ninun, eta justu ondoren lesionatu nintzen. Justu gutxienekoa baita, denbora gutxienekoa olimpiadak juteko izan zen 13 segundu eta 27 zentesima.
beraz dezima batean. 10 zentesimagatik sailkatu zinen, bale? Eta zesan behar nizun, zu adibidez sailkatu zinen horrekin, eta olimpiadetan ze marka intzenun, zenba denbora intzenun. Hori baino beto edo hori baino gerro? Hori baino gerro, ze justu lesionatzen nintzen. Ze gertatu zitzaizun? Dena ondo zijoan, ze lesiotik bueltatu nintzen, Bai. eta konpetitu baino bi egun lehenago, tiroi bat eman ziten edo ez dakigu oso ondo. Santiratu bat, Hoi da. eta nun eman zizun? Aduktoren. Aduktorian. Beraz, hor, bi egun lehenago ezin nun ez da korrien. Hobe. Eta, bai, hola egin nun korri. Eta alare... Bai, Zeo korrin bar nun, bestela... Bai. Katxiz lamar. Horik zego horra dan, Zenba denbora, hoi pentsatzen, horrea sailkatzeko, area juteko, nola pasazen un buruak eta zure, azkenian beti esaten da, ez da, kirolari baten puntu fortia o puntu aula izan daitekela burua, ez da? Eta hor lesio batetik ansato zenian gogorra izan behar du, ez da? Bai. Eske gauza zen oso entrena ona ekiten nitulagan, eta justu bi egun lehenago hortikan lesionatzea, izan zen pixkat. Baina, bueno, algenun guztia ingenun, beraz, ni alde hortatik guztu nago, bai. Ona. Bueno, nola zoaz horrekin, batzu ja listo, ez da? Bale, izan duen bezala, hau txiko dugu bat honentzako, eta bi hau dana txikitu inbiar dugu. Orduan, hoi txikitzen juteko, betu, bol bat emango izu, eta nasketa guztia ja bola niten jungo geha. Orduan, batzu joli nago... Txiki, aldezun txiki jena, bale? Eta txikiin, eta bota, eta gero gainuntzeko osagaiak bai jungo geha txikitzen. Hemen inberde tauken du, eta kale honen beste sustarrak enduko jote bai, eta esan duen bezala eskaldatu ingo dugu. Ondo. Bueno, eta lesiotik agueltatu zinen orduan, eta ze sensazio, joko olimpikoak, oikiztuna izan behar du, ez da? Bai, gainez ambiente oso hona zegoen, eta Filipinako representatzaiek 22 ginen, eta ez estatu batutako bezala, gu familia bat bezala haitu ginen. Estatu batutakoa zenbat izango zian. Herrialde bat izan bat bezala, ez da? Hoi da. Beraz, alde hortatik oso pozik. Baina, bueno, esan dizuetana ni hor arajo nintzen konpetitzea, eta ezin izan nun ere euneko eman.